Hamarka luzetako lotura izan dute Eskariaseko familiek eta Pasaiako portuak. Portuarentzat egin dute lana, alokairuak ordaindu dituzte, etxebizitzen mantenu lanak egin dituzte eta bertan bizi izan dira portuak bere langileak hurbil eta eskuragarri egotea behar izan duelako. Algeposa enpresa pribatuaren merkantzien garraio kostuak merketzea helburu duen bide bat. Baliabide publiko ugari bideratu onura pribatuak bermatzeko. Eta beste behin ere langile klasea kaltetuta. Instituzioetako baliabide publikoak etekin pribatura bideratzen direnaren adibide da Eskalerillos. Helburua bakarra da, langile klasearen kontura enpresarien irabaziak babestea. Horregatik diogu Eskalerillaseko borroka gatazka lokal bat baino askoz gehiago dela. Gogorarazi nahi dugu, hemen erantzukizun instituzional zehatzak daudela. Pasaiako portuko agintaritza izan da etxegabetzeak eta blokearen eraistea bultzatu dituena. Euskal Trenbide sarea da berriz, azpiegitura honen eraikuntzaz arduratuko dena. Eta Algeposa enpresa, obra honen onuradun nagusia. Biotan, duintasun izugarria erakutsi dute. Antolakuntzarako gaitasun ikaragarria eta langile klase osoarentzat etxebizitza eskubidea defendatzeko erabaki irmoa. Horregatik elkartu gara gaur hemen. Hau inork ahaztu ez dezan.